sukaldaritzak eta musikak badute zerbait aman komunean bai. Biak arima pizten digutela. Gaur, soinu osagaiak nazten dakiten, bi artista izango ditugu. Lidia Insausti eta Mikel Makala. Arima Soul taldekoak dira eta bigarren diska aurkestera datoz. Bai, gaua. Ongi etorri sukalde eta soul fusio honetara. Bai. Kaixo lagunak, eguerdion, eta haupa Makala eta haupa Lidia, ongi etorri, zer moduz? Haupa, oso ondo. Primeran. Udaran ibiliko zinaten alde batetik bestia gelditu gabe, ezta? Eten gabe, jotzen, hemendik eta handik, batez ere Euskal Herrian zehar, baina bai, horrela ibili gaitu, bai. Ondo, ze gaina diska, udaberrian ateazen duten, ezta? Noiz ateazan labetikan? Maiatzak sortzian zehazki, eta ordurotik beten gabe, esan bezala. Bueno, kontzerturen bat lehen eman genuen Aste Santuan, bai. Elizondo aldian da, bai. Aste Santutik honeaino. Aste Santutik honeaino, eta zenbat kontzertu eman dizuen, nundi noa ibilizate? Oita piko ja, ez? Oita piko. Oidek martxa, ez da? Bueno, Euskal Herrian herri asko daude, eta bakizu. Eta festa asko aldiberian. Ona. Bueno, eta hor jartzen bezala, Arima Soul eta gaua deitzen da. Bakiu gaua izatea dakala, bai hotza, bai sensuala, bai goxua, nola da zuen gaua? Bueno, gure gaua kasu honetan oso galaktikoa da. Ze genero berriak sartu ditugu. Lehen soul lasaiago bat egiten genuen, orain funk eta diskoa nazten hasi gara, eta orduan, gauezko soinuak daude, festa soinuak, baina batez ere, galaktikoak esaten dugu, puntu modernoago bat duelako, 80. hamarkadetara goazelako, eta galaxia edo planeta horiekin jolas bat egin deu, bai musikan eta bai estetikan. Zeona, esango nuke dantzagarriagoa dala, aurreko baino. Bai, aurreko diskoa tokatu zitzaigun pandemi garain zail horietan, eta, pixka lasaiagoa, Lidiak esan duen bezala zantzanura, nahiz eta bazegoen abestiren bat animatua, animadu eta bar. Baina, kasu honetan, nahi genuen pixkat altxa eta dantzain, eta gaua nola dan momentu egokitena agian, ez bakarrik parran daiteko, baizik eta dantza eta iteko, pixkat azkenean aldarrikatze dugu dantza egitea beharrezkoa dela, eta badago abesti bat, oinatzak hortaz dijoana, eta ikusten da proposada. Bueno, horrei gero mongo jo guelta bat, abesti horrei, baino guain, diskan barruan daun gaua abestia entzungo deu, aperitibo gisa, eta ea gorputza dantza jartze zaigun. Seguru baiet, guazen entzutea. Oida ritmoa, ez da? Ze ona. Bueno, ingo deuna da, osagaien plantxa ikusi, eta guantxe gatoz, errezeta garatzea, eta martxan jartzea, eta zuen diska guztia ezagutzea. Ados? Perfecto. Guantxe arte laguna. Bueno, lagunak eta bikote garatuko izuet pausuz, nondik noebiliko gehan, ate bularrau prestatzeko garaian. Ikusiko zu errezta oso berezi egingo dugu, bale? Zuen diska bezala, eta zuek bezala. Bueno, hemen dakauna da, ate bularra, ikuste zue bai koipe asko ekartzeula, ingo jotena da pixkak endu, markatuko dugu koipian aldetikan, gero beste aldetikan pixkat, eta gero ingo dugu atean, pusketetan moztu, eta ingo dugu, hemen, ikusten dezuen nola dazkaten pikuen ostuak, galantak diala, eta txilegarrezko papela izango balitz bezala, papillot moduan erabiliko ditugu barruan jartzeko. Eta barruan jarriko dugu, bularran pusketa, pikua, bularran pusketa, pikua. Itxiko dugu, itxi baino lehenu soja eta estipixka botako dugu, eta gero ingo ditugu sartai baten tapatxo batekin bukatu. Labian ere alko zian bukatu, baino sartaian egokik gatuko dira. Hor bukatuko ditugu egiten, eta gero plateraratzeko garaian, beste gauza oso berezi bat ingo dugu, behitu hor
hartua dakau hemen, eta honekin ingo ditugu palomitak inostian birringailuakin birrindu ingo ditugu, eta ingo dugu, palomitan hautza izango balitz bezala. Eta hoi jarriko dugu gero, platerian, gure atata pikuan gainean. Dana estalita, Eta horren gainetikan, guendik eta gehiago goxatzeko, ingo deuna da hemen tipulatxan saltxa bat. Ingo deuna da, olio pixkatekin irugilarra goxatu, bertara gero tipulatxa txikituta gota, eta bertan ebai botako dugu estilla eta soja, goxatuko dugu, eta horre erabeliko dugu bai, plateran gainetik botatzeko. Ados? Eta hau esan da lanian jarri bihargea. Eta lanian jartzeko, behitu, bitako batekin duguna da, irugilarra lauki txiki-txikitan, goxatzeko, eta bestia bat itipulatxa goxatu, bale? Itipula, beta horreko askak, eta hola neharrik ez tegin gomentzat, Ondo daki. Bueno, hoi zuen kontu, eta nik ingotena da magreta markatzen jarri, bale? Venga, ba. Bueno, bikote, kontau, aurrekoan etorri zinaten, lehendabiziko diskakin, eta esan dezuen bezala, erritmo gehiago sartu diozue. Zer topatuko dugu? Zer desberdintasun topatuko ditugu aurreko diskatikan? Esan dezuen bezala, ritmo gehiago, dantza gehiago, baino zehazki zertan nabarmenduko dugu gehiena. Bueno, a ver, esan behar dugu guk maite dugun musika, soul musika dela, hortik izena, Arima Soul. Eta, bueno, soul musika, hamarkada ezberdinetan jorratu zan, edo hasi zan, eta aurreak aintzun, Eta guk, bueno, hasiera batean, aurrenengo diskotan da, saiatu ginean pixka bat erakusten, lehen hamarkada horiek, demagun 60 eta 70 hamarkadan egiten zan soul musika hori. Hori, estatu batuetatik dator musika hori, Afroamerikar soinua da, eta bere jatorria da, gospel, blues eta jazz musika, Eta esan bezala, referente handiak gaude garai hartakoak, Aretha Franklin nola Lidiak asko maite duen abeslaria, eta James, eta horrelako abeslari, eta hori emakumezkoak, gizonezkoak, Stevie Wonder, horrelako jendea horiek, Motown disketxean, segurako disko puskak egin zituzten hamarkada horietan. Eta guk, nolabait gure erara, omendu genuen garai urak aurrenengo diskoan. Eta guen gontan, pixkat, Lidiak esan duen bezala lehen, joan gara beste hamarkada batzuta, hain zuzen, 70 hamarkadaren azken urte horietara, eta 80 hamarkada, eta inkluso 80 hamarkadara. Vale. Urte asko harrapaz ditu, azken nian. Bere evoluzio bat egiko zuen ere bai, ezta? Nik uste hori evoluzioa dela, bai, hamarkada horietan, eta bai guretzako, orduan, omenaldi horrekin jarraituz, eta dantza gehiago sartuz, kontekstua zuen hamarkadaietara jutia, pixka bat. Ze beste soinu berri bat sartzen dira, eszenatokian ere jolasteko beste asunto bat da, ze martxa gehiago dakau, eta uste dugu baita ere publikoarentzat oso lagungarria dela, ze zuzenekoan hori hobeto eramateko eta erritmo berriak sartzeko ondo funtzionatzen dula, eta jarraitu dugu euskaraz musika sortzen, dala gure funtsa nagusia, baino genero afroamerikar hauetan zehar. Eta, adibidez, jarraitze zuen dinamika berdinakin, zue komposatzen dituzue, zue egindakoa, letra eta zue egindakoa da, ezta? Nola moldatzen zeate hortan? Bai. Zenek zenei mareatzen dio gehiago, nola... Bilak. Azken finean, proiektua biona da. Gero gurekin, bai diskoa grabatzeakoan edo zuzenekotan, beste hainbeste kolaboratzaile ditugu. Hasiera batetik eduki genituen batzuk, eta gaur egun beste batzuk, baina proiektua bilona da. Eta orduan, normalean egiten duguna, konposaketa prozesu edo sormen lan hori azten geanian, Lidiak ekartze dizkit ideia batzuk, bai hitza moduan edo melodiak eta alderantziz. Eta orduan, guzti hori uztartuz, bagoaz pixkanaka, zirriborruak iten abestianak. Eta hortik aurrera, behin ja, badugula nolabait bizkarre zurra inda abestiana, ite deuna da, musikari kolaboratzailei deitu eta haiekin jantzia bestiak. Eta adibidez, esan dezun bezala, lehendabizi letra dijoa, lehendabizi doinua dijoa, o abesti batzutan badaka behin batzuk doinuakin hastia eta gero letra sartzia, o alderantziz, o beti dinamika berdinak egiten dezuelana. Nik esango nuke bitan egin degula. Bieratara egin dezuela. Bai, nire kasuan adibidez, esango nuke igual lehenengo melodia datorrela, eta hortik aurrera, gero letra. Baina egia da igual, noizbait, pentsatu degula agian gai konkretu bat jorratzea, eta orduan gai hori
buruan dakaula hartzen ditugu hitz batzuk, hola, airean, lau edo bost hitz, eta hoiekin hasi kontestu bat ematen, esan ez, aber zen olako historia kontatuko dugun honekin, eta gero hitzen arabera ere, klaro, enkajatzeko musika eta gero silaba bakoitza, eta ondo jutea erritmoarekin ja beste asunto bat da. Horrek ere kondizionatzen du gero nola sartu esaldi osoa, edo ze egin estrofan, baina, bueno, igual melodia esango nuke lehenago. Lehenago melodia datorrela. Zeratik, hor adidez musikek eroak era desberdinetan iten dezuelana, ez da? Batzuk bai aurrena doinu egiten du eta gero melodia sartzen dute, ez dakit, ez da... Ez da hori. Nahi eta nahi esera batea izan behar, ez da? Nik uste ez. Hori sukaldaritza bezala, sukaldezu... Batzu lehen otomatea botatzen zio, eta gero bestiak batzu ja, eta bestiak albaka hasieran, eta bestiak bukaeran ez bai botatzen batik kalde indekela. Importantena da, azken emaitzaz. Azken emaitza goxoatia. Hori esan dio gainea musikak eta sukaldaritza bakala antzekotasuna, harima moitzen duela, ez da? Zaporeak, melodiak, harmoniak... Eta piezak eskatze dizu, igual sukaldatzen dezun bezala, igual zerbait sortzen dezu, baino gero, naizta prozesu hortan ez pentsatu gauza konkretu batean, gero gehitzen diozu. Zertzaten dezu, honekin zapore gehiago izango du, o zentzu gehiago daka hola jutea. Eta gero jartzen dituzu... Bai, oso ze jartzen dituzu gehiagi zapaltzeula gainuntzeko, eta katea inbiarrezu bertatik, ez da? Hori da. Eta badakite, esan dezun bezala makala, gero kolaboratzea dazkazue, bai bateria, bai instrumentu desberdinakin, ez da? Teklatuak, aizezko instrumentuak. Bai, de hecho, diska honetan sorte handia euki dugu, aurrekoan ere bai, Ze nola, aman komuneko lagun asko ditugun, bakaso honetan Bilboko The Cherry Boppers, taldea, gure oso lagunak dira, adizkideak, behaiek funk soinuak eta lantzen dute, soul, funk eta musika beltza soinuak, eta bai hauek hemen, ez? Hau nekontuta, ja, nirugi jarran gaina gota orduan, asuntuarek hori, haiek aizezko instrumentuak dituzte, eta orduan, erresa izan zan, haiei deitu, Mikel Piriz eta Urtzi Artolari, eta etorriko zautza gure estudioa grabatzea, aizezko instrumento batzuk da, bai. Eta era berean ere, kasu honetan, esan behar dugu, importantea izan dela, disko berri honetan, bigarrengo disko honetan, ekoizle edo produktore bat euki izan dugula. Hain zuzen, Bartzelonako Lalo López jauna, tipo hau agian horrela esan da ez dezu ezautzen, baina esaten badugu beha izan zela buru edo zuzendari musikala Fundación Toni Manero Bartzelonako talde ospetsuana, beha zan, talde aia desagertu zan, eta beha jarraitzen du musika nola ez, eta Lidiak eta biok, pentsatu genuen aproposa izan zitekela bigarrengo disko honetan, bere... areajun edo bea ekarri, bakizu. Si Mahoma no va a la montaña viene. Eta hori kasu honetan, esan genuen, etorria izautza eta etxian eontzan, aste bat eta Zauzko estudio batean, Noiz Estudio, Josu Gonzalezen estudioan, grabatu genuen diskoa. Ze estudio harra indiken, Bai, Kriston. Uda ontan ikusi eta area neon, eta justo behan da, torria ikuste, eta me katxi la mar, era montakia. Gehiago zine mundu horta. Antzeuden lokusio egiten da, marrazki zidunan eta doblek sartzen da antzeunden, gelditu gabe. Pasadan urteko udaran, hori da, 24ko udaran grabatu genuen diskoa, Lalo Lópezen gidaritzapian, eta, etorri zian kolaboratzaile hainbat, esan bezala. Eta lanon artean, grabatu genuen, eta gero, behin grabatzezunean urrengo pausua da Nastia, eta hori Bartzelonan ingenun, eta azkenengo prozesua da, diskoaren azken prozesua, audio aldetik handa, masterizazioa, dala azken ikutua, ez? Dana soinu danak orekatuak eta oso ondo entzuteko, eta hori kontratatu genuen tipo bat, beha jatorriz erresuma batukua, John Caffery izena du, Alemanian bizi dana, eta... are bidali genion, eta arekin, gelditu zen lana fin-fina, eta, gero, bakik, diseño grafikoak ere, hori betidanik, nik makala bezala kolaboratu izan diat Bartzelonako beste lagun batekin, Charlie Brown izena Carles Closa alias Charlie Brown, eta arekin, ere burutu diau diseinua, Lidiak esan duen bezala, planeta o unibertso edo zea horrek ikutu hori dakana, pixkat siderala, eta hori, izandek pixat prozesua, zurkalde lana. Galdetu izueten bezala, hasieran mareatzen zeaten bat bestia ez, hor kolaboratzaileak etortzen nian ja, esate jozu, hola inberrezu eta hola inberrezu, o mareatzen azteituk, o nola dijoa dinamika. Galdera ona. Nik uste,
dana gertatu daitekela. Eta horrekin ja kontatzen dugu. Bai guk eta bai gonbidatuak, eta kolaboratzaileak. Baina normalean bai pentsauta dakau ja zein behar duten estrofa baten edo estribillotan, eta beti hori egiten saiatzen gea, baina niretzat politena da estudioan bai ekoizleak adibidez edo teknikaria proposatzen dunean zerbait berria bertan sustatzen dana, edo igual, hau super ondo geratu da, baina hemen sartzen baldin baizu beste harmonia hau edo beste gauza bat, baina bertan gertatzen delako, ez gu pentsatu dugulako, hori da oso interesgarria. Hori da magia ja. Magia, hori da. Estudioko magia. Zuke bai, zukaldean, askotan, azkenengo momentuan erabakitzezu. Botoko jot, ez dakiz zer, hemen, piper beltz pixkato. O egun hortan lehorro dago produktua, oseo daka, oseo pasatzen zare, o letxua, ekarri ezuta ez da erabiltzeko letxua, egun hortan ezin da erabili letxua. Nire baiatutan osagaia dazkau, eta ez badago bere puntxuan, askotan hobeto da ez erabili. Eta ni pentsatzen instrumentukin berniak, hor segun artista puntako alin bada, seguru txeguna iteula, baina... Ez pentsa, danok daukate, azkenengo momentu ez jakin hori, nolabait hori, soluzio bat bilatu behar dezula, eta momentuan... Ja, igual pentsatezua izezko soinu hori sartu nahezula, baina igual saltzezu eta zapaldu iteizu dana, oso gertatzen zaizu horrez, da? Bueno, hori ja nasketa lanak izango zen, nasketetan dana orekatzea, volumena jetxi igo, baina bai. Bueno, launak, hemen, lehendabiziko urratzak inditugu, eta bular hori ez dugu gehiago ingo. Zeratikan, gero bukatuko alako papilot barruan iten. Ingotena da atea, eta gero ingo diotena da ia, koipe honetara botako ez bai soja, holaxe behitu, zutatik kanpo, rast, botako ez estilla, eta ia, nasketa hau erabiliko ez, gero papilot barruan sartzeko, pikua eta bularrakin. Eta bitarten ningo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Jepa! Emateu palomitak hemen nahi gala egiten, Hiru gilarra batzutan esalto ite duta. Bueno, bertakoteka jungo gea, eta bertan ikusiko zue ze errezeta eharra indiguen. Guazen bertara eta guantxe gaude bueltan. Egunon, Joseba, Iker Iriarte naiz. Donostiko Aldezarrean aurkitzen gara. Etorri zetezte bertako dekan proiektu berria ezagutzera. Ongi etorri! Bertako deka proiektua duela 2 urte hasi izan Tolosan, eta ekainetikan Donostiko Aldezarrean aurkitzen gea. Fermin Kalbeton kalean, eta nortzu daude proiektu horren atzekaldean? Nagore, Javi, Gorka, Unai eta Iker. Lehenengo harria Javi eta Gorka jarri zuten, ama proiektua duela 8 urte Tolosan irekitzen. Bertako teka proiektua bertako produktuetaz eta produktu horien atzekaldean aurkitzen diren pertsonataz baliatzen da, zuei momentu gozo eta goregarri bat eskaintzeko helburuarekin. Zein da gure helburua, betiko gixoak eta pintxo hotzak zein beroak Donostiko Aldezarrean dasatzeko, eta hortarako Nagore zein ni Iker egongo gara zuei itxaroten. Bertako deka 2 esparrutan bereitzen da. Goikaldean taberna. Tabernan pintxo hotzak zein pintxo beroak dasatzeko aukera aukiko zuen. Eta behekalden, orain aurkitzen garen toki honetan, jangelak hau 25-30 pertsonentzako. Goikalden aurkitu itzazkegun pintxo hotzak, betikoak, baina gure toke berexiakin emandakoak. Legatza, izokina, txangurritua, eta la. Karta atal ezberdinetan dago bereiztua, eta gure buru nagusiena da, bezeroak danetarikan probatzea, alik eta plater, txo, dastapen gehienak egiteko. Kartaz aparte, degustazioa menua ere badakagu, zertxo baita aldakorragoa, garaiko produktu bateratzen eta sartzen ibiltzen direlako. Orain ebezue, etorri nirekin eta goazen errezeta prestatzera. Bueno, gaur aurkeztuko izuetan errezeta gixoa da. Txerri masail gixatu aurkeztuko izkizuet, baratxuri erresaltxakin, eta merkatuan aurkitzen ditugun garaiko barazkik modu ezberdinetan aurkeztuta. Zerratikan gixoa, udazkenean sartzen ari garelako, eta ustez ezkigulako horrelako plater, bero eta goxo horiek dastatzea. Nola hasiko gea gixoa prestatzen, batxe guztetan egiten den bezala, lehenengo merkatuga jungo gea, eta erabaki ze barazki eta ze produktu nagusi erosiko dugun. Kasuntan txerri masaia hasiko gea, heltze baten, su fuerte baten, alde guztiatikan regosten.
Etxe askotan behi masaiak itxatzen dira, baina agian txerri masaietzaile hainbesteko aukera eman gixoetan parte hartzeko, eta kasu honetan horrexegatik ekartzen zuet txerri masaia, hemen Bretxako merkatuan erakin batek ekartzen diguna, eta zerratikan gixoa, azkenean bertakoteka gutzako baita, mai baten inguruan elkartzeko momentua, gixo zein garaiko produktu gozatzeko momentua, eta batik bat, antzinatikan errezeta horiek berreskuratzea, eta gure moduan edo gure ikuspuntutikan aurkezteko modua. Ondoren, kasu honetan dazkagun azenario porru eta tipulak, ingoituna txiki-txiki moztu, eta heltze bera hortan erregosi. Egia da kartan zenbait plater, finko dazkaula, azken asko gustatzen dian plater horiek, baina egia da baita ere, merkatuak eta denboraldiek esaten digutela, momentu bakoitzean zerrekin jolastu eta gu hortxe biltzen gea, pentsatzen eta aldatzen une oro. Platera kasu honetan fijoa izan daiteke produktu printzipala, baina honez bere inguruan dauden osagaiak. Baratxuri errekrema izan daiteke, adibidez udaberrian pixa edo onjo krema hotz bat izan daiteke, eta kasu honetan oain udazkenen dazkagun azenario txiki horiek, agian negun azalorea edo brokolia izan daiteke. 15-20 minutu pasa ondoren, ardo txuria zein ardo beltza erabiliko ditugu, saltsa horrei zaporea eta iluntasuna gehitzeko. Gure filosofia esaldi bakar baten definitu edeke, bertakoa bertakoarekin eta garaian garaikoa. Azkenen hornitzaekin dakagun harreman hori estutzea eta beraiekiko lana eta garrantzi hori mailan aurkeztea, guk ondo pasatzea, azkenen karta dinamiko hortan sartzeko grinakin, eta baita ere jendea bertakotekara etortzea alditan, gauza ezberdin horiek dastatzeko. Bukatzeko, hasiera baten erregosi ditugun masaiak etuko ditugu, eta 40-45 minutuz, zu oso suabe baten egosiko ditugu lasai-lasai, hautsi ez daitezen. Plateran bekaden ze jarriko dugu, baratxuri erre krema. Ondoren masaiak erribituko ditugu, eta modu polit batean aurkeztuko izkizuet. Bukatzeko, azenario txiki errek jarriko ditugu erdibituta, xixauria kordinikan, eta garaiko kimu eta mingarratzak, eta patata txiki erreak. Joseba eta konpainia, hemendikan uste dizuet, txerri masai gixatua baratxuri erre saltsarekin. Etorri bertakotekara dastatzera. Ondo segi, aio! Hau Iker, eta gora iten deken sukaldia, bertako osagaiekin, sasoiko osagaiekin, egia esan, bezarka da hondi bat, hola ibiltze esaten da noi, zeatik hori benetako elikadura, ez da? Eskerrik asko, eta hortan jarraitu, eta gu saiatuko dugu hemen jarraitzen, bai. Bueno, hemen inbiar deuna da, betu, honei zua ja pixka jetxin dio, zeatik ja kolori hartu du, goxatu da, honea soja eta estilla botako etere bai, horre bai oliotan soja eta estilla dakat hemen barron sartzeko, Inmeretena da, bularra moztu, zutako batek pikua moztuko izkit, ni uste labanaik ondo moitzakela, eta gaina zuri palomitak iten jarriko izut. Vale? Gaina zu onduan zaudela hemen. Venga. A ber. Azalak etu behar diot? Xerra batzukin, hola. Xerra batzuk goiti bera, hola, raka, zeatik inberdian dik bularra eta xerra. Erditik, hola, adibidez? Bai, adibidez. Hola, ondo? Oso ondo, horrela oso ondo. Hau kortuz. Bai, moldatuko nago horrela, jarriko juta, listo. Hemen ingotena da nik guain. Zu nola dituzu palomitak etxian? Guain zan mikroondazen sartuta. Gatxarrua. Bueno, ez palomitero bat dakat. Bai, Horrengo horretu nahi zen. Bai. Ba, bueno, nik hemen iten detena da. Olioa botatze jotola, txorrota da, txat, gehiagik gabe. Gatza berri zateu, zeatikan palomita xoxo da denian, ez du, ez zetako bale jo, ez da berdina. Eta gero hemen ingotena da, ja, hoi dena bota. Denak bota horrea. Eta gehonik iti jotena da tapa jarri, egan esazteko. Eta behin, aurrenengo haintzuten azten nahi zinean, geho ja, pilpila itenengo banitza bezala, tantzan azten nahiz, porque bestela batzu behian gehatzea peatuta eta hoiek erreiten dira. Vale. Orduan, hau zure kontu, bale? Hemen lako izu tapa. Botako ditut ja, ala horrendik ez? Bota ja, bai. Nire ustez bota ja, peltzen nahi da, eta zeitua martxan jarrikoa. Eta ningotena da hori, hemen hau moztu,
gure papillo eta hauek prestatzen juteko. Vale, oso ondo bitu. Hemen dakaten zuku hauek ere, honea botako ditut. Aprobetxatzeko. Oso ondo. Bueno, eta zuentzako, zakit ez da nirrexa esatia o ze gustatzen zaizun gehiago ama, aita o aitona o amona, zein da zuentzako abesti hola berezilena, diskokua? Ui, zaila da aukeratzea. Oso zaila bai. Azkenean pentsa guk gure energia osoa ipini deula sormen lanan 8 abestitan, ez? Bueno, esan behar dugu gure diskoak gauzatzeakoan beti, disko luzeak, viniloa, ez? Vinilo formatu hori, oso, ni disko jartzailean naizenez DJ-a, beti maite izan dut vinilo hori, eta beti, irudikatzet, lau abesti A aldean, eta beste lau B aldean, ez da? Karo, jakin behar dezu pixka bat, 8 abesti horiek nola kokatu, diskoaren ordenian, ez? Eta, karo, batzuk daukate... Karo, ez tegerreza, izan berrori aukeratzea, ez da? Azkenean, gauza danak pentsatu behar ditu. Zen ezekak indar gehiago, aurrenak o azkenak? Hombre, normalian... Kontzertuan azkenak, ez da? Baina dizkan... Alde bakoitzian, hasieran, bai, karo. Bai, baliteke. Eta beti aukeratu behar dezu, ez da erresa aukeratzea, baina, eta gero, de bai, esan dugun bezala, aurreko diskoan, pixkat, abesti lasaiagoa zezkan, da honek, orokorrian, zango nuke, ia askoz, martxosoagoak edo, dantzagarriagoak, ez? Orduan, horrek ere, ez dizu errez jartzen ordena nolain, baina bai, aukeran abesti bat, hombre, zaila da, baina gaua abestia adibidez, oso potentia da. Gero ere bai, bideoklipak aukeratzerakoan ere, aukeratu behar dituzu zeintzuk egin, zeintzuk ez, eta orduan, karo. Danak ez egiten? Hombre, presupuestua behar da, hortako. Baina, ezin geha kejatu, porque 8 abestitik ja dagoeneko lau bideoklip egin da. Osa, erdilla. Erdilla. Hori gertatu da... Ez da normala, Leno normala igual batitia, ez da? O bi gehienez. O bi gehienez. Baina guain emateik kantuak irudia eman berdikela. Ez dakit, nire semiai beira, eh? Ez que oso... entzutegu eta nun da irudia, irudian bila da biltza. Oso mundo visuala dakau. Bai. Eta batzutan niretzat da zorionekoa eta beste batzutan txarrerako. Zoritxarreko. Txarrerako ze... Zatika, musika da, nik esate dut semiera, dantzain, o abestu, o begilak itxita entzun. Claro. Ez, nun da kasu mobila, nun da YouTube. Ez que hori da asuntoa, nun entzutea gaur egun musika. Irratian, aparato irrati horretan, telebistan, mobiletan, pantalla, eta pantalla zertako da, ikusteko, ikusentzuteko ere, bai, noski, baina horreatik dago lotura zuzen hori, osea, musika entzun eta... A ver, así dia dantzak, bai, nik hola dizio, beto, musika entzun eta ikusi behar da, aldi berea. Eman bildurri gabe, hola. Vale. Zuk ustezu ikusi berdala, bideoklipa inbada ikusteko ere bai da, ez da? Claro. Bai, baina ez da galdu behar esentzia eta sentitzearena, ze, klaro, askotan mundu visuala ja kompetentzia handia sortarazi du, eta horrekin batera, jendeak nahi duna da, dana, ja, izatea, orokorrean, orduan, esan dezuna, abesti bat jartzearena eta begilak iztearena edo pentsatzean nola sentiarazten zaituen, ez dela hainbeste gertatzen uste dut. Osa, pixkat galdu deula, puntu hori, eta gehiago geratu da bestea, ez? Osa, irudiarena edo publikazioak egitearena, sareetan zer dago nik ustea, kalitatea edo sentimenduak sortarazten ditu baino. Bai. Eta horren arira, orduan beste Lauran bideoklipare baiateako zu edo? Ez dut uste. A ber, kontuan izan, ja diskoa gauzatzea, ekonomikoki esfortzu handi bat eskatzen dut, karo. Bitu, palomitak. Geldik anutzi, oida. Esfortzu handia eskatzeu musika gauzatzia eta maitzia eta bukatzia. Claro, bideoak egitea ere, pues, imaginatu, orduan, ez te guzti gehiago ingo ditugunik, agian bat gehiago, baina ez dakit. Hombre, asmoa dakau, claro, hau dana azkenean, musikarientzat oso beharrezkoa da promozio lana bideratzeko, ez? Ez bakarrik, honea tortze bagea telebista, noski zuek bideoklipak ipiriko dituzue gureak, eta hori beharrezko erramientak, guretzako promozio erramientak.
Baina, bueno, azkenean musikariak ere... Askotan gustatuko zitzaizuen, SOT-a, ez da, irudi hori. Ez pentsa, musikariak behar deu promozioa egin nahi eta nahi ez. Zeren, azken helburua zein da musikarien batzentzat. Musika, bere musika, sortzen du musika, zuzenian eskaintzia. Eta hori da gure helburua. Azkenean gure nahi deuna da, kontzertuak lortu, eta hemendik eta handik jo, eta aurkeztu gure lana, ez? Eta hortako, materiala berda. Ez bakarrik argazkia, bideoak, eta musika noski, klaro. Ona, bueno, hau ingotena da, Lidia, baitu, lotzen jungo zea sakitua, bale? Zatik, gero sartuko ditugu sartaian, da irik ingo dia. Eta, zuzenekoak aipatu ditukela, nola moldatzen duzu guai zuzeneko horiek? Galera, bai, aldaketa bat, egon da horrez, da? Bai, gaina gure kasuan... Nazu ditia nik erakustia nola, o zingo zuzuk? Venga, egin proba bat, igual. Proba bat ingo zuzuk. Paspare. Ez, gure kasuan argi dakau guretzako importantena dela jotzia. Eta orduan, erabaki genuen, malguak izatea, alegia, flexiuliak. Eta esan genuen, bueno, joan gaitezke laukote gisa, boskote, seikote, incluso zazpikote. Adibidez, pasadan ustailan, Donostiako jazaldian, txigidalekun jo genuen, 7 lagun holtzan gainean, baita Elorrion eta bat. Eta askotan ere, ni disko jartzailea Lidia naizen eta Lidia abeslaria, askotan egin izan diau ere, ni pintxatzen eta Lidia abesten. Horri deitze jo, Arima Soul System, deitze jo. Eta, bueno, esan bezala, laukote bezala jutegea, boskote, seikote, azkenean gure helburua da, jotzia, eta gure lana orkestia zuzenean, porque hori da. Orduan, zuzenekotan kolaboratzei guztiekin daula zoazte? Danak guten dira? Batzutan, bai, batzutan... Betu, behin, txene, mostu ingo jat pixkat, betu, inbersuna da, enbege guelta eman, hola biratu, eta horrek azpitikan jo behar du. Eta azpitikan joten danian, ja tiratzei oso, eta helduta gelditzea. Rast, bale? Vale. Teoria errexi izatea, baina, martxan garrera, eta hola inbiarrezu. Eta gero, azkenen guaiteko, gaiti jotena dago beste aldeaka, eta hau itxita gelditzen zaigoia. Taka, gisa guaiteko gara gila bezala. Eta hemen, horrela xe. Rosbif, oso ondo. Eta soka janitea. Eta soka gero askaten dute, eta goztuare askaten godu gero, Venga, hau zure kontua, hor moldatze zean, ez dakit ondo erakutsi zuten, igual txurro bat aterako da, Beste, alotu gola, eta listo, ez askatzia, bale? Aiginan zuzenekoakin. Bai, hori, kolaboratzaileak etortzeituk noiz edo noiz. Karo, kontuan izan, hori beste zea behadek, bai, arazotxo bat. Lidia eta biok, beti dakau prestotasuna gure proiektua defendatzeko, baina gure kolaboratzaileak gaur egun musikariak ez daude proiektu bakar batean, daude 3, 4, 5, 6 proiektutan. Orduan, hor beti agendak eta kuadratzia ez da bate erresa izaten. Orduan, nahi eta ezin batzutan, ez da? Karo, beti biltze, behar geha tetrisak iten, imposible dakak egun hortan, nik ez bestiak bai, eta, bueno, zaiatze gaituk, nola bait, hori danak kudeatzen, ez? Eta, baina, bueno, hori da beste arazo bat, baina, bai, azkenean, aldutenian etortzeia, eta, bueno, gaur egun bakik musikariak oso profesionalituk eta moldatzeituk goera guztita. Baina, ikizateken bezala, gaina musikariak gaur egun ibiltzitu talde desberdinekin, talde bat baino gehiagokin, da oso liauta ibiltzezate, ez da? Bertatik bizi nahi bazue bentsat, oso buru belarri bertzate, ez da? Bai, azkenean ez da lan makala, ez da erresa. Ez da lan erresa, eta bai, hori, eman behar diozu mutur guztieta nolabait bizi irauteko musika mundu honetaz, batez ere ni. Nola mozten dut, hau? Lagunduko zu. Labanakin moztu, eta... Labanakin zuzenien? Bai, labanakin. Eskerrik asko. Eta, bueno, eta leheneko esan dezu, orduan zubatutan bai DJ lanak iten, eta bea agotza gotatzen, eta gaur ekarria, platuak ez dituk ekarri, ez da? Baina zuka botza ekarri ez zu, ez da? Hori beti nerekin dijoa. Hori beti zurekin dijoa. Bueno, guan ningo deuna da, erreportai bat ikusten jungo geha, eta gero, hemen, Lidia, gola, pixka eta beste egun. Ningo deuna da, Gorbeia Lorezaintzara jungo geha, eta horre hongo da, udazkeneko lorekin, eta eak usten guri beti. Guazen bertara, eta guantxe gaude bueltan. Hemen geldituko geha, hau biltzen, oia lotuta dakau, eta ia dana bidiratuta dakau. Bagoaz martxan. Oso ondo, Lidia, oso ondo. Kaixo eguerdion denori, kaixo Joseba, Loli Zeinar garate naiz, eta urrian sartu gaude. Urrian sartuan zer egingo dugu, kurso berri jasiko dugu, eta urriko landare batzuk ezagutuko ditugu.
Gaurkoan alako zentro polit bat egin behar dugu. Zentro honek balio du alde batetik oparitzeko, gure kasuan horrela egingo dugu, edo gure etxeko, nik zer dakit, terrazako mai batian kontzeko, edo lurrean ere bai, edo alako portxe batian, bueno, zer sartuko dugu hemen? Ziklamenak, sartuko ditugu kalendulak eta sartuko ditugu bi aza mota. Bat da dekoratzeko aza bat eta beste aza mota hori izango da gure baratzetan sartzeko. Ziklamena oso erresa da eta gainera urte pare bat ongi ateratzen da. Orain sartu, urrian gutxi gora bera eta gero martxoan eguna luzatu ala, eguna epeldu ala ondatu egiten da. Momentu hortan errebola hori edo patata hori atera egingo dugu, egun pare bat utziko dugu pixka bat lehortzen, eta gero paper batian bildu, eta jasoko dugu alako armaio batian edo, iluna eta lehorra. Eta gero, hori, abuztuan azkeneko astian edo, gutxi gora bera, hori, irailan lehenengo astian, berriro paper hortikan atera egingo dugu, eta sartu egingo dugu lurretan. Eta hola, urte pare batez ongi ateratzen da ziklamena. Guazen orduan gure zentroarekin hastera. Lehenengo botako dugu arzilla, begira. Oso merkea da eta benetan pena merezi du etxeko landare guztiari, bai kanpokoak, bai barrengoak deneri arzilla hau botatzia. Horrek egiten duena da ur gehiegi dagonean xurgatu alde batetik. Edo, baita ere, euditza parrada bat botatzen baldin badu, berdin, xurgatu egiten du. Goazen gure zentro politxau osatzera. Hemen sartu dugu ziklamen xuri bat, onduan kalendula orilla, kalendula badakizue, bere izen botanikoa edo kalendulatzea da. Batzuk deitzen diote boton de oro, beste batzuk marigot, guk kalendula. Begira ze politia, sartu ditugu bi ziklamen, momentuan 3 kalendula eta igual aza dekoratibo bat sartuko dugu, begira ze politiak dauden. Hau hemen sartuko dut, holaxen banatuko ditugu, nik uste horrela politia. Kalendula hemen Euskal Herrian guk maite dugu pila bat. Zergatik, alde batetik gure baratzako lurrak eta horrela garbitzen ditu, egia da gero badago jendia kalendula olioak eta ere egiten ditunak, egia da propiedade pila bat ditula kalendulak. Badaude horrela orillan eta hemen fijatzen baldin bazate pixkat naranjagoa da. Eta badago beste variedade bat. Guk hemen ez dugu, baino da naranja pikin bat ilunagoa oraindikan. Zer gehiago? Azak, begira ze aza politak ditugun. Fijatzen bazeate, begira badaude aza batzuk pixka bat argilagoak, negua pasatzeko, politia da. Baina, aza honek, lehen esan dugu, jateko ez dute balio. Jateko zein dire, gure betiko azak. Eta nola, zentro hau oparitzeko den, pentsatu dut, igual hau jarriko dutela terraza batian, baina agian baratzen sartzeko ere azak baditugu. Egingo duguna horrela, 3 aza horrela, irunaka, hauek baratzen sartzeko, honekin egingo duguna da, pixka bat gure zentroa osatu. Horrela papertxo hontan oparitzeko nik uste politia dela, begira. Bestia dena tiestotan utzi dugu, Utzi dugu dena tiestotan, zertikan gero pixka bat aztera dena, hemendik atera egingo da, eta, bakoitzak nahi duen tokian sartzia, ni pentsatzen dut. Ziklamenak balkoian terrazan politiak geldituko dire, kalendula izaten galda hor, edo izaten galda baratzera, aza hauek baratzera ez, baina hauek bai. Orduan pixka bat, holako zentro bat oparitzen dugunean, ematen diogu aukera hori, nahi duna egitea. Ikusten duzuen bezala, hemen bi aukera ditugu. Joseba, gauza da, nik azakin hau apaindu dut. Zuk sukaldean zer egingo duzu. Zeo zer erakutsi, favorez. Eta gaurkoan onaraino iritsi gera, egin dugu zentro polit bat, ziklamena, kalendulak eta 2 aza motakin. Horrelako bat nahi baldin baduzue, zuen etxerako edo paritzeko, mesedez, pasa, gorbeia lora zaintzatikan. Eta horrela bukatzen dugu, urrengora arte eta mila esker. Hau paloli eta hoi da hoi saski polita prestatu esuna. Ze doktoria opari hori, ez da? Hola saskitxego eta gero baratzan sartzeko eta guzti. Mila esker eta jarraitu gure etxeko bastarrak txukuntzen da usain goxo jartzen. Eskerrik asko. Gurean jarraituko dugu, beitu. Guain inbiar deuna da hemen palomita dazkau.
makala, jaten naztiakak, eta zeratik lan gutxi zegatik emateko, ja, palomita jan, eta zugin behar dituzuna, bertara bota, eta birrindu. Garrantzitsua da ostutzia, Ostu india, birrindu alizateko. Beron balin badaude, papila bat ingo zaigu, bale? Venga, sartu bertan, eta hemen inbiarreten bakarra da, nik hauek sartuko ditut hemen txe, ja berotzen dakatela, hemen leheno dakaun zukua azpin botako jot pixkat, eta ingoituguna da, pixka berotu, eta ja plateraratu, beste gabe. Bueno, esan dezuen bezala, udaberrian hasi zinaten birakin, diskatea baino lehenuo, maiatza baino lehenuo, udan 20 piku kontzertu 25 eman dituzuela, eta nola dator udazkena, negualdia? Negualdia eta gelditute o jarraitute zuen martxan? Bueno, a ver, guk momentuz baditugu hainbat kontzertu lotuta ere, udazken parterako. Bai. Udarakin konparauta ezain beste, baina, bueno, adibidez, urrialdean ez daukagu, oporrak hartu behar ditugu, eta urrian hartzetugu, nire kasuan. Eiztari jasate, ontxo saliak, urria zarua, Zurzaliak, Zurzaliak, egoaiziare horretortzea, bai. Ni esate, nire txoatu iten aiz, egoaizia, ontxua, bestia, sazoi polita, udazkena, Udazkena beti hona, ureta juteko ere, bai. Bai. Eta, bueno, hori, zimaz, gero azaro aldean baditu 3 kontzertu lotuta, hain zuzen azaroaren 15ean Irunen egongo gea, gero geian Barakaldon, Zokilan, eta 27an Bilbo aldean Fiber aretoan, eta gaina hortan egongo gea gure Cherry Bopperseko lagunekin, elkar partekatuko dugu holtza, eta seguro kolaborazioan egingo deula, elkarrekin, eta, bueno, gero, bakizu, abenduan Durangoko azoka dator, hor ere nola ez disko eukiko deu, stan batian, eta, bakizu. Eta ja, negu partean, gure helburua da egitea kontzertu gehiago, igual, Euskal Herritik kanpo, eta igea pixkanak hauain lotzen kontzertu batzuk, eta ja, dagoeneko lotu ditu Zaragozaldian, Bartzelonan, Madrid lotzen ere ari geha, eta nahiz eta euskera zabestu, ere, pixkat inbiar deu gure lurraldetik kanpo saiatu gure lana erakusten, ez? Dudi gabe. Eman pixka gehiago, Bai, haber hautza gehiago itean, bai, eman bildurri gabe raka-raka, hautza gehiago inbiar deuta, bai, oso ondo. Vale, eta putzuan beste aldea o Europa aldea taulako ikarnite alde zuen. Bueno, a ver, momentuz ez, baino... Naia hori da. Bai. Ikusiko dugu, a ber, lehenengo Espainia mailan mugituko gea, ze nolako erantzuna dakaun, eta, aurrerago aukera izango bagenu, aurrera. Bai, hola, bitxikeri moduan, ipatu gure diskoko denbora bestia, pintxatu izan zutela erresuma batuko BBC Six Music irrati famatu horretan, eta azkenian ere, inoiz ez dakizu, gaur egun musika unibertsala da, naiz euskaraz abestu edo beste hizkuntza batian, eta, pixkanaka jungo gea, lurraldez lurralde, eta, printzipioz gure asmoa da, 2026 urtean zehar ere, kontzertuak ematia disko edo lan hau aurkezten, eta gero, akaso, 27an edo, agian berri sartuko gineake estudioara, grabatzera 3. diskoa, baina, Hoxe, galdetu denun, egila esan batzutan, ukitze zu 2. semia, eta 3. noiz da? Vale, baina zue ja martxan zaudete orduan, Bai, hori da, baina, dana prozesu bada eta bere denbora behartu. Abestu datzu ja erdi inda, eukiko dituzu ez da? O igual estian atea batzuk bestian sartzeko. Piskan goiz da, baina... Guendikan aurkezten nahi gea gure lan berri hau eta hortan jarraituko den momentuz. Beitu, guain palomita honi tope botako jo, Palomita gorrea tope, bildurri gabe. Krokanti moduan. Ideia esan dena tapatzia, aber nola tapatzeten dena. Bueno, horrela, igual ingo deuna da gainien jarri beste pusketa bat honena. Vale. Eta, a ber, Lidia, zai gaude, bakit esan dizutela oso ze, a ber, agotzan bendak azula, ez dakit saiatuko zean hemen zerbait abesten. Bai, venga, gaua abestiaren zatitxo bat ingo dut, gaua dela gure diskaren izen berdina gainera, single bat, eta komentatu dugu hasieran oso galaktikoa dela. Eta zati hortan, alaxe dio, galaxiara bidaiatzeko une egokia espaziontzian izarren
hautsa jarraituz, akelarre kosmikontan. Biraka dantzatzen, etengabe elkarrekin, zut ondoan. Ona. Ba, mi esker bigote, eskerrik asko lehendabiziko diskakin etortzeagatik, bigarrenakin da hirugarrenakin esai egongo gea, bale? Bueno, bigote, plazera handi bat, eta jarraitu goxatzen, da gudenoi goxatu arazten. Hemen txegelditze gea, guantxe, zea, ate hau jaten, eharra gauza berexik egin dugu. Agur lagunak, bihar arte.